Bai, Antigone, Avenida Zarauz hiribidean hartu du, pisu batean su hartu du koltsoi batek, eta hortikan hasi da ke asko ateatzen eta afektatu du inguruan zeuden beste espazio batzuk. Hori ikusita, egin behar izan duguna izan da bloke guztia desalojatu, eta momentu honetan aktuazioa irekita dago, eta ikusten ari gea nola realojatu daiteken, afektatu izan daiten den jende guztia. Seguraski, pisu hortako jendia beste toki batean realojatuko dugu, eta afektatutak izan diren etxeak ikusi behar dira nola gelditzen den. Oain lehioak iriki behar dira, eta ikusi kearen afekzioa nolakoa izan den. Egon dira 6 pertsona atendituta, kea hartzeagatikan, eta gero, pertsona bat ere erreta o zaurituta gertatu da, eta gero beste bi pertsona krisi ansietate batetikan ere atenditu ditugu. Baina momentu honetan oraindik jende guztia kalean dago eta ikusten ari gea nola geldituko den interbentzioaren azkena.